Incudei-se-la egun compagnia radablia eta emane sasiera bere grazia saitia azerekin zutiegun ikusten gure artia Siberatar maitia gurek irantxalo handia Aurdei zugu jokaturen Oi matarazen tragedia Siberuako seme baten Harigariaren historia Mitikiren txorturik zen Eta gazterik partitu Aiteta melaidaturik Behar ziera apestu De Tréville Jean Conteba Ürgürüçi ambasen Siberua kujentia Siena sofriarazten Bere papuriarekin Matarazen altxatu Bena ere geren soldaduen Laster zutian inertu Ordian matalazen Eskapina izan tu Rejanen egin zien Hiltzerakun anatu Bestareko körü txesuya Büria zean pikatu Etaren historia Hortan zen akabatu Gente unak deiziegu Jei hori prezentatzen Pentsuritziratekien Gurek iran guztian izanen Hortan akabatzen du Debeia ezitaien Lagunen txerkatzera Bere allan itzuaiten Hortan akabatzen du Debeia ezitaien Lagunen txerkatzera Bere allan itzuaiten
mendiak, hortzek plaze dira, zun behardiak bipetune maitea. Igagitia naren, bipuntiane maitea, geo egin dezag, emazte gehi bedea. Hortz, altsagitia, altale, jauzaztea! Zauna, plazen, balizie, hasitaie, solazez! Estia oitian horrek, ahobazterra gorri! Enekin nahi doiat, xarraz infernia. Zan behar diden, aspaldian bekatia. Hain gibelaldia! Zukibel edera! Eta hain mihia, zukobara goiera!
Euskaldun izalako, eta esegurez niz, hortan kambiatuko. Bediat badakiatunsa, bürtüko hissalan, arnega hoyer bürüz, arezak ele makiran, ele aita zenai bostetan, zerbütxü egintzian, hiri eginetei, edukak betik eskian. Jinkua begira dezala, aitaren makila, ez dezan itzen eskia, junatzino beste mundila. Segaialdi ederra, horro izarez beteri, oroen baliuzena, de Trevi, Jangori. Nun zutie, Athos, Porthos, Aramitz eta D'Artagnan, jinkuali bat zindien, eta ni, zien kapitain. Gu esploatek die, mundia amia. Erege ere zaiku frankotan humiliatu. Mausarti esker badu, jauregi bat iruri, beste bat ataratzen, baronia Montori. Maureko koruara, hoa esaltzeko, haren zuzen oroeki, ni prest erosteko. Hori egin ondua, ni gaztelutik, siberotar erdeiziet, so eginen goratik. Haren aster banua, bebezin zengara, alde bat bühürtzeko, hogei zerdutan plana. Jango benadoria, horanize ostera, behar dena hakatzez, zuek korua edera. Lankuntia zure gain, dituzun zuzen horiek, baka eta hotxe, sina ezazu. Justiziako zuzena, hola dutuzu erasten, gazteria guretzat, dugulari begira.
Jaun gobernadoria, ni duda ni deia, ni hautan gain atzera, zuen mauleko gazteria. Erege musketarianiz, denboran egonik, ez dikezu segurki, gazten usain hoberik. Jankuntia enizpre, zure satisfatzera, maureko gazteria, eitu jaun edera. Ni urken naizu bezala, hoben lotko traia du, betre bideran naiz, zuk beharko segitu. Jauna ez bide segi, udanitzaren jateko, maureko gazteria, ez date zurentako. Jaunak zientza, eben dugu afera, ez nahi utzi nahi gazterian sartzera. Betre bide nik hori, haren jaez dinke, ez badizu hoptako, musde betzuntze alte. Jauna nik ez dut, ametxik guardozko, maureko gazterian, jaun horren ezarteko. Enetzat hoi ez deia, afrontu bat oitian, niri gerri ebatzien manaspenian. Jaunak hartzen du, siberoako setetan gain, nahi beita aitzina, trebiri zain kapitan. Jankunti ez du balio, hortan duta zitia, ez zidade sartuko, zu mauleko gazteria. Hora denez gaine, igorten dugu afera, hemen ezin jujatuz, Jusenka bordele.
Luna. Mooi jij jullie naasten. Shibeotaren estimatia. Hij tutte qualche rochulte. Lucifer. Berdiagu, Shibeua, Gottes Toratu. Taurigoris, Pützes Vesalrizatu. De tribile kunti tristia. Les canzones al butik. Milik Shibeotaren teistat hasiko viveretti. Gisonai balagiat nulla lot. Bujahaska, Mitura, Gilika, Ahua Goya, eta Sabela Treta. Enekin, Katzendik, Hapatakas. Ogia bezala batiko tutiari. Eta seiak eta maneziak. Besta handi unibizitzaiu. Eman danza jautzia. Macchina velocia. Cucu e mas de sein tristia. Südhondo gatu auhera. Gaste Lusagne, hi, erie given de ye, behea. Normit satsen sein truffato. Nif, hola tu kunte handine. Agerveni de guia vistana, Jacqueline de Guerrilla. Viarnesek Franco. Di Harry, Nuaiti nahi. estatu, Shibotaren musa aldiz. al Harry, sos begian, hailu.
txekaretzazie, hirusak eta hori, uste duten zikezie, hori haru eskazik. Kunte yrgülütsi hori, bühürtü zitaye, bestelan maulendenak, galdiak ziriye. Cinquak egin unbeziela, jaunak eta anteria, egin marik alegrantzia, mitik iren apesatxa, zer bozkariua, mitik iltaren tako, eriko Gaztinola kuarnegata, nukeran entzian egin, eretor zatekira. Ohitzeia peieia, behinko zurkaiaz, haek eman zeitu, hanikan euskaldiaz. Mataraz biagira, bi herria izoko, sorlekian zirate, gidari denentako. Jinkuak eman indeizu, bogazio lehera, untxara gizatzu, zurre herritara. Jauna peskupia diti, ahaloro seginen, jinkuaren legian oro gira biziren. Haunere tora horritutzu, erizako gitzori, eriko populia, oro duzion doti. Oiene bostariuan, zien artian egun, nahin izerian izan, beti bezan uskaldu. Benedikatzen aimataraz, aitaren, semiaren, espiritu saintiaren izenean, alabi. Oiara kykyn
Sien proseseki, gastatzen diharia, orain haiduruniz, nahi dutut eniak. Jesan ykeizen eitasien, lauetan hogei mila lys, badutajen behara, Elena isadasiet. Hori historia, ez ideia alketzen, hore beste jenten artian, gytytzy dejuhuratzen. Ezin pakasin tio, ez dygy havosoji, de antagonik esy, Suasa otoi bistati. Erregiak nahi dut egin, gaztelaiaren barreatzia, gut aldiz eginen dugu,
Negarren altxatzia. Hemen ulia gaizdia. Gobernadoreaz ezpatu. Zankakan ari zinez. Beste bat nahi bidu. Horaren azganen. Horra izerdit eginen. Beste gizaz nitzaizu. Ni ere ebiliren.
eman behar. Eraki gaixo joanez, ez duk jauzera iten, hain triste izateko, ote duka sofitzen. Bai aski sofritzen diat, ene pentsamentian, ulasune zerdatian, ote dagin urtian. Nun ütxülüa, libertia halgitin, dansa jauzia ditxagü, emanen algarekin. Aplikazitetik.
Zure behatzia, egin ezagizu klaki mintzatzia. Jauna gaztelu hortan, bada pasione beri, maule gazte bidatzen batekin, ez da ontsa geri. Horitatze biren prozesak, gaio zaitze kostako, legaletan deitzegun, kabaioiek pagaziko. Jankunte horren zoa, zumbat ote diren, egunta begaita maialuz, dutugu estimatzen. Jauna ez girre prest, zure satisfatzeko, hori gabe behitunean, soberra pagatzeko. Ez duzieia oitian nahi, gue bizigitian, aski bizean dia, zien legardoliekin. Atala zuri dira, biorro gomendatzen, bua gertu behar zik, ez dugula ahalpakatzen. Gora gure euskaldun feria, beste ororen gainetik, gure aita dutugu, guri behazeletik. Adiskide anaia, fidazita jeni, oro algari junta, oro calgari compreni. Oro calgari junta, oro calgari compreni. Siberotarez dira, jantxo hori trufatzen, behar dugia jakutsi, badakigula defendatzen. Hoik eskian edukiz, aiteke eman makila, jakutsi behar dugia, zer den gure odola. Jakutsi behar dugia, zer den gure odola.
Mauletarrak sartziten, gure armadarekin, ez baduztien nahi, maulede goiarazi. Jakinez azien ziren, ora ziren altxatu, bearen justo horien, nahi gabez pakatu. Siberota kiristia, zaikizazie, utzizege patxia, oro kiriste zitaie. Gauna kuntza beikida, gure religionia, zien nahalkiagatik, jateke protestant,
Matarazez dirade, zuri nahi behatu, zuri sometitzeko, arazoik ez dugu. Jakin behar duzie, duk zer dugun burian, esklabazetik elki, siberoko gentian. Gazter horotari da, mundia gitarazten, indaretan girela ez duzia ikusten. Ylintzitai elaste, maureko bortetai, nahi bazidezun, zien etxetarako soik. Jean gobernadoria jinkuak kasregizu ezkia zien beldur askin garbeitugu. Behinak abidadin zien bühürkeria, gitian bortxaz
mercatus Vittoria. Cinque Cagieri si en gesto ciarechin populia che de San Maule de Goglin. Gazteluiko soldadua, eraziet baiaraz, miserable txarruiek, nausituko ez direnez. Intelegatzen dit nola, hori zaizien gaitzitzen, lehenakasuko lerea, ez dakit mundian goitzen. Matala zutzazu, populiaren altxatzia, eta horroa horka, otoitzen egitera. Jauna pezkiti ez niokeran populiari, zer nahi mendekio aredezan kontzebi. Atara xiretzazu,
apezkupiaren erana, sordeia zigabe, opiliaren pena. Odorik ez da behar, isui, simerua, ez zitaiera egon, marezia gaiztuan. Stano diciamo proteggere del ministro e venga liberato di strizia e dopo allora ti corregge in qua e riflessi un ciaita battaglia do bestia sui stasera quei che mi arrivetia El diti kurten mahar, che mi sa servista di, behera sui hotai, al samani vakti. Joekin untsa, behintaten txala pusta, pehortan eikizu, araniez ase bat. Honako gertakari guntzezazie, gizon hausinen da enekin, errespeta ezazie, gizon zaharrak lehenik. Oiset pausia dygyn, urevortygainian, petjar hontari tyryn, heven kilamakian. Pastera keshydira, nihunen sinansaka, lochan ilvasterdien, planta tyko gydyka. Egiaski laboraries, aidia tryffatzen, nuntika haldutie, plegar horik pakatzen. Utzi dezagun beraz, beren historiekin, eta dezagun kanta, goxoki algarekin. Xiroik barakik, maureko berri, egia deia hanbarera,
itxusi, populia oro da, ari ere boitatzen, matalaz ere torak, oro ditu manhatzen. Hoixaun ere tor bat, guk mesigun jana, populiaren alte, egiazko euskalduna. Ez du jankilotoien, har batea sorik, guano ezen izan, siberoan han arditik. Begotza beren koleran, orokantzak aditin, gure pausian egon gitian, gure ardien artin. Behatxiaren zian, atalearekin, goitia behatzen gira, zoinara gerakin, jentea lakabare, zahare jarraikin, agiruz izan dena, bila balakin. Zuinen ederatzainen zerian, horatza bezan txorots, mendien egian, urrutik agerida, guzien gainian, haren mengoa behitu, arduan egian. Beharit ez da haintxut, gure olaltia, guztian alatzen da, eben hartadia. Nahi zartzainak dia, amitsi biltia, ene maite dizugu, eben izatia. Mendien egian, urrutik agerida, guzien gainian, haren mekoa behitu, arduan egian. Ahune biztan leno, denbora goxua, denen estimatzen du, egiararoa, jinkoa gurunitza, nurun garanoa, eta oroz gainetik hartzara otxua. Ahune, zuinen ederratzaien zerian, horatza bezan txorots, mendien egian. Urrutik agerida, guzien gainian, haren mengoa behitu, arduan egian. Ahune, zuinen ederratzaien zerian, horatza bezan txorots, mendien egian. Urrutik agerida, guzien gainian, haren mengoa behitu, arduan egian. Billete para la pena ahora.
Jaunagi ez girade, usteriziokerin, defendatzen dirade, gure zuzen justuekin. Ez zitaiela izan, gisa hortan errebela, dakizien ez gainen, pagatu behar dela. Zien okeria, sordei zuti egoizten, zien uiara dira, beti ari handitzen. Jean deputati ez du balio mintzatzia, ez dugula pakatuko da gure azken elhia. Ez gira haltsatu, zuri sumititzeko, ez eren ikor gazta, ez gira zedituko. Jauna ez dizun agin, ene ustez ez eusetan, xameti zitaie, ahal bezain bertan. Ez dutzien artian, denbora digaltzeko. Jintziren bezala, zuza bertan kanpo. Zien okeria, Hanitxusen baita, Oberizie jaitia, Tabakiaren nemaitia. azken hitza deiziet. zuretan eraiten, Kasu ere gendalintzi, ez gira zedituren. oi piskin saldua, hola ondartzia. Bihurtzeko aski azkar, gure ustez bekira. deputati handia, ahaltzira eretiatzen, zuri behar gititzi, aliz debeatzen. Orainko tibadugu, berri sahitazu, errespetagitzela, Euskalduna beitira. Guatzan oraitena, istan bat pausatzera, juiteko bihar, merkatzalea taratzera. Aristiria zumateta, uzten eitak adia, ez duko soki zen, eranezak hegia. Erdükez mentuaz, osoki finitia, bena josi erduka, hau beno txaragua. Amarnes nahi bade, hortan lehiate maite, beste lan begiezak, ninuke bardin funten. Harezak bardin ez diat, etxerako beharik, tintua pakaeta, ez ate txikanarik. Bat emaiten duen oiogunen balioa, pürsik bat ez dakinatik eradan prezioa.
afera bat huni. Matalaz kapitaina, entzun duzie aipatzen, egin zien aitzinean, aizia garatzen. Defendatzen deitziet, nula zien interesa, nahiz ekiditzen dututzien legara. Gure manuzekidate, mauleko merkatia, bai eta hanko jauner, azkiri xaltzia. Gure begietan date, dagin ostegunian, merkatu hori bilozeko herrian. Nure donur balin baga, mani horik ezin sinetxi, gure ordez izanen da hura gaztigaturi. Aspagian hori da, gütxerkatu gizona, zer eskoan üllegala, eran izadan aina. Bai guridik egiaz, matalaz ekauzitzen, bate odorik jana, baiziok jarraitzen. Guatzan montoiara, igan atauen artian, behar duguekin nahi, oro karatxaldian.
Aliz gerozkuak. Harritu behar da. Berritxi behua. Kapitan zure! Zerbitxiko ditutzu! Zumanapia koro! Gittegin ettigin! Gure mania jauna. Hororitekin plazer. Txusan dira dibegi. Zuman nahi dien loker. Eich koluna geie. Baditi informazel. Tükere ustay. Tütügü esiye. Izagiride harrizar! Behitos notxan duri! Ez badalera bordoa izan! Alde hortan duri! Matala zergatikiz, manera hortan oker, errenda jadi bertan, kalboen txolla duer. Kalbo zurre hoiek ez dutien udatzen, aborroziz bataia bati, dugien, iberturen. Zemane hau ikutzien, apoiar eskapatzeko. Aldi utan ni hau, nitzaia esoklaktiko. Siberotarrak ozer, zarkita egitara, kalboen tropak dira osartzen, siberuana. Ronki sallua, azte hebentik, begiraturen zitjegin, gureruren txartzetik. Kasu begin ez azien, haste begin zertzoten. Kusigure izien aitzinean, argizaki japuzkak aioten. Zura zen
Behazakai zebeltza, mehatxukazari, zergaia diruzia, zunen etxigari. Hagiturik ikaraniz, loduk urutxiari, otoitzer jinguari, egin dezan argi. Lohadilo maitia, ez egin igari, zeren ihauraskinu, eben dolugari, egin zerukoan gurien, eri batez batzari, pentsa dezen aitari, jindak igun xari. Pentsa dezen aitari, jindak igun xari. Jean kapitaina ez dit, nik deugeri ikusi, ni hunjakin ez dit, bazela errebeli. Ez dizu niu, emazterik ez gizoni, orai parkatzeko deni, amorozi zedori. Errenda zintaie, basauzan lerroka, ostikata benik ibestela, adelante a la casa. Urtero kabarakizie, ererkin espainola, siberbatare zeran ezazie, urrero txaziriera. soldado maitia, uste dut giren bakian, sohutako arbaia hontan, istan bat pausagitian.
Zer gaian direla, horo izar zeruzola, date horroren baliosena, jarko lopausia. Sintzita eguna, zinelak gina, ere genko bat eben dira, bailatu behar da. Herria! Herria! Ziek zoazte orantetik, eta giebendi, erakusnu eragiten txintxuak, siberuaren eginik.
Iskidi azal esko harak partitia. Sorlekia utziri taniz dolurekin etxaia beitira gure atzamanahia. Zer ote egin dugu hola joiteko gure etxeko eta guzien usteko okeriari buruz jelki girelakotz Espainialak bagutza lotxaz gitzen egon. Oi zer sorte tristia hola partitzia utzirixe beruako sorleku maitia. Zeluko jinko jauna egizu grazia egun batez gitian unara teretira. Oin berterets martira bakian zirazu jankunte jelos bate zentuken zute gebere haren lotxaz orai bagutza zele gainetik otoi zugidagitzazu. Santa Grazieko eliza bortian gora da Espainiala juitinda azken pausada. Otoi egin ezazu fedez otoitza egun batez gitian unara teretira. Haren azken handikoaz gaixo siberua eginen deizugu nigarez adiua etxaier labuzki emezu kampua eta gori eduke zorea modiua eta gori eduke zorea modiua. Martarazo haikotik, ez ziale xantzatu, bera ez duzu behar, horregatik lotxatu. Jentaineko jaurregin, guk zutugu gorderen, siberotik etziraren, anola hurruntzen. Ene hartzain fidela, zierniz gomendatzen atzamaiten banaiez naie parkaturen. Hortxe zaude ordei, lagunak orditugu, etxaia jiten bada, bihurtu beharko dugu.
Jupiter, Jupiter! Hine ka dresace! Erran izanak nunde! Atalaz egoite! Caro capitana! Susa gentanina! Hanko zaurigian! Mataz gordeita! Erremeti adi matalaz, ez duka ikusten, oa izedi izala, lagun oroek isten. Azken indara dutia, ni jeitanian emanen, jakutsiko nula den, inskaldun bat hiltzen. Azkeneko zimataz, haigu eskutatu, oa gaizki eginak, beharko ditut pakatu. Errege bostariun date, gurre esplotazan dia, horrai gozaturen duk, gaztelia matalaz. Matalaz akabiut, gure egin bidia, prejuntegi zoran, arezak pazientzia. Jogea pretensione, iedepoan baian, oai bakian izate, sekulakoz gaztelian. Sibeuako sentiak, horroi karela dutut, ie partez horregut, manaturen dutxiagut. Inkemin desto horbiak, harri ditutuk agertzen, ahaliz horraidarik, otoitze egiten azten. Gitian lagununak, ebentik erretira, erregiak jakin dezan, eginiko Victoria!
Matalaz ez dizugu, gukola utziko, bizian ala hilzian dizugu laguntuko. Miserable txar horiez, egizu justizia, noluri baterabe, hartzerie hitzia. Etzen izen abolako buzkenik, ez tarkabeitie, gaizkian itxeginik. Zien kazianis, graveduk edereiten, ni onerez ni sortan al düdatzen. Matarazi behar da, behar lekua muztu, eta benagun batak itzaldu, rope hor, txilin txautu. Azkenekoz badugu, hoai hausugo suan, makian atea entzina, betiko txiberua. Zoazte zien etxerrat, dolu gabetarik, Frantzian ez da behar, horrako izerik. Oi zeluko jinko jauna, nik egin destordiaz, galto egiten deiziet, humilki pietate. Arka izada zu jauna, ofentsatu bazute, eta ene azken mementuan, otoin lagun ezazu. Agur agur siberua, aita eta mamaiti, askazi eta diskiri, emazte eta hau tristi. Atala segondain, hiebake handian, eintzatekian egun, boreo, oren aitzinian. Ene aitak ez nizu ez hiltzia lotxazten, jinkua dei parkatzen, ahaldeita zuteraiten. Adios, adios, Iberua, bagutza hiltzera, etxek ezazu gora, gumaitatu bandera. Dedikatzen zutien, aitaren, eta semiaren, eta espiritu santiaren izenian alabiz.
Ietako azken puntia, hilgabe egin itzak, siberuari adioak. Kalbo kapitaina, plazer balin baduzu, makila eskian, buneta buian hil nahi nuzu. Ez! Agilen hülian, hasi zaigu agertzen, lestareko plazan, gurutxe xurian, ere ordez, haramatarazua, tristeri gaixua, guardien artian. Mieskikatiaz, nola setinkaturi, kriminelen gizan, tian bizkarian, aizko handiari buz, hori zelazkeria, bizigarik egan, ez denian ogendan. Mieskikatiaz, nola setinkaturi, kriminelen gizan, tiran bizkarian, aizko handiari buz, hori zelazkeria, izigarrik egan, ez denian ogendan. Ene mitikile, oxorleku maitia, banian dezeinan, lezaz bizitzeko. Zure bostarioan, zure bake handian, zure besuetan, untxa gozatzeko. Jankunte txar baten, uguluekin tian, sobera zeitadan, popularen tako. Orain behar dit, menan ahiago dut, ora eziz bizi, janoren esklabo. Jankunte txar baten, uguluekin tian, sobera zeitadan, popularen tako. Orain behar dit, menan ahiago dut, ora eziz bizi, janoren esklabo.
itzazu, untxa joan dadin lana. Oraia gabida, matala zen bizia, haren laguna, gitian ere tira. Orai zer nahi ditia, horro parakaditzagun, kiristiak horrekin ehoraz ditzagun.
Gure jei horiote, zainzie agradatu, guk egin gaizki oro, gogoti parkamentu. Egun urdin ben beitugu, agertu nahi izan, Siberoko seme bat, eroi bat Euskal Herrian. Erresuman itxek egun ere, jesaiten miseia ehaiten, Estado kompania handien, poderea gaizkide. Gertakari berezie, gizon emazte moldatzen, menpeko tarzunari geroz, beti matala jeikitzen. Hizkuntza nortarsuna, ama Euskal Herria, hoien berdu egon gitian, xuxen bere haur guztian. Kumitatzen zutiegu, drago baten edatera, jokulaiekin batian, goxoki libertatzera. Gero uziren zutiegu, zi hauek jujatzera, etxera joaitian, oro bardina lagera. Etxera joaitian, oro bardina lagera. Gernikako arbola da betenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da betenkatua, Eskualdunen artean guztiz maitatua. Emanta zarazazu burua frutua, Adoratzen zaitugu arbola santua. Emanda zazazu ondoa frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Ilaute ingurura esaten dutera, Jangoa jarri zuera, Gernikan arbola. Ilaute ingurura esaten dutela, Jangoa jarri zuela, Gernikan arbola.
Ikan, orain da denbora, eroritzen da zera, arras galdu gera, ez zera eroriko, arbola maitera, agin portatzen bada, Bizkaiko juntea, ez zera eroriko, arbola maitea, badin portatzen bada, Bizkaiko juntea. Laurokatuko dugu zurekin batera, agean bizi derin espaldu jendea. Laurokatuko dugu zurekin batera, agean bizi derin espaldu jendea. Betiko bizi derin jaunak eskatzeko, ari gaitezen danok laster belauniko. Betiko bizi derin jaunak eskatzeko, ari gaitezen danok laster belauniko. Loden ainguria, bi amaren bertsolari, zertxilari unkigaria, goizan argi astintxori, zuzen bide eman zunian, Euskaldun historiari. Unasi berotik oraintziak, Pierra bordazare zuri, ta Euskaldunen esker beuena, zuri etxaun irori. Botz ozenak zeru odeietan, pizten hortzadar kantari, Kastion ei hartxeten parian, agola esker kantanari. Zien irratxetan gaur ebilirik, antzerkiak loraturik, aspaldian zorlegunian, pastual hunen zuzetari, kartxuki horreta omenaldi, matalaz erretorari. Aspaldian zorlegunian, pastual hunen zuzetari, kartxuki horreta omenaldi, matalaz erretorari.
talden partez, unetalkitzen dut bihotzetik, eskerrik hanitz zier, uniko zinez zirriek. Gaur ospatzen gintin gue hoita hamabost urtik. Hoita hamabost? Zare gizuen zahartzen egia. Nahi dutuk gue laguntzale guzier eskerrik behuenak susentu, espeituk uni hue ahatzen ahi. Josle material prestazale, gela prestazale, kamiu prestazale, herriko etxe, elkarte, piltxokua nola ez. Zinez, gue partez eskerrik hanitz, eskerrik behuenak. Guai emanen deiziegu egiazki, azken kantoia, eta oiarrak taldia abiatu zen ordin diala hoita hamar urte, bena hauz eta agian jarraikia ukenen du. Eta kanto honekin froga eginen deiziegu. Lehenik kantatuko behitie lau sujet horiek, Arnola Pitz, Maulen izan zena, Kaiet Borda, Gandainen, Arain Txampe, Petxareko pastoalin, eta nula ez, Patrick Lusto, Sibastarak pastoalin. Eta horiek, lekukua iganen die gu egazter, eta hoik ondotik entzunetutzie kantan, eskerrik hanitz zinez, unkik izan gia, nula ez, eta agian ostatu kantin nua baten hartzeko. Esker binazia. Bortian gora, natzez badua, nabaren gainkirekan gainkia ingogua. Aize pairi hainkuntatu zeion ere segosoa, atzaiak izatxoa izeiola joa modioa. Koloreren agizainari agialagu, goizaztoria utzidu Atizara lagu, horrekin sendaren bilazteria izatxu, badoa zaizarela txasatzea baitazu. Inguru bat piztu zaitu beratxe eltzia, haima handi baten oiugia lagidutetzia. Zerrakatu dudien izaren ideska ez dia, ikarazten doinen urtigari bihotiotzia. Koloregunak izainari lagialagu, goizazkoia utzidu atizara lagu. Horrekin sendaren bilazteria izatxu, zaizarela txasatzea baitazu. Gaiaren amorosak izten dilezaire, bizten altxigarro dide, ekipitxandan etzen dira hori izbide, imiratzen azkori
Geri